bizitzan atzera zabalduta, bihotza zabaldu zulako. Bizi poza duen sekretua, guztiok imanatzen duzulako. Gauza txikiak handiak direla, erakusten duguzulako. Eta usatzeka piztaina bilakatuta, asko maite gaitu zulako. Haitxorrik handiena zuekin, aukietu dudalako. Zoriontasuna gure baten dugu, mila pila eskerrik asko. Mila pila eskerrik asko. Gaixo! Ondo, zure abesti entzun ondoren, poz-pozik. Eta nekaran lekuana, nekaran okrez benago lazkaokoa. Zera, eta zu? Ni mutrikoarra naiz. Mutrikoa, biak asparnagun elkarteko, bueno, ekizaileak edo nola esango genuke kolaboratzailea eta zer da asparnagun. Asparnagira Gipuzkoako haur mimizunen gurasoen elkartea. 4 guraso sortu zuten 36. urtean, duela urte asko. Ia 21 urte baino gehiago burrukan haur mimizaren bizi mailo betzaren eta familiena. Eskaren familia txiki gara, elkarri laguntzeko ditu? Hori da. Gaur egun zenbat familia izango gara? 200 gora. 200 familia. Zein da elkarte honen helburua? Bitan zatituko genduke ez da. Lehenengoa eta funtsezkoa da ume, gure piratei eta beraien familiei atentziorik onena ematea, minbiziaren bizipen horren inguruan. Eta gero bestalde, haur minbiziaren errealitate hori zabaltzea, gizarteratzea eta bizibilizazioa ematea. Eta nolabait, bizibilizazioa sarritan komentatzen dago ez bizibilizazioa. Nik uste normaltasuna ematea. Naturaltasuna ematea. Ez zaka tabu bat. Denok hitz egin dezagun, bai eskoletan, bai kalean, minbiziaz atzera egin gabe. Atzera hor minbiziaz, ez? Familia bat dute euskarri hori eta hitz egitea naturaltasunaz eta apoi hori izate euskarri hori. Energia positiboa. Horren inguruan hori gauza bat oso arro gaudena aspaldiko urtetan eta batez ere gaina da ekintza bat nekanek lantzen duena da. Geruta gehiago ikastetxetara juten gera, umei esplikatzea pixkat minbizia zer dan eta horren inguruan egiten duguna. Zeratik, beraien inguruan ere badaude lagunen bat edo beste horretatik pasatu dena eta pixkat ulertu dezaten zer dan eta nik uste hori lan bat oso funtsezkoa. Eta emozioak partekatzen dira, beti du norbaitek aita, ama, amona, osabizeba, minbizitik pasatu duna eta denak emozioak konpartzen dituzten minbizizan dute etxean eta hori garrantzitsua da. Negar egitea, far egitea, oroitzapenak izatea. Adibide, kasu bat nirea da ama minbizian zutela guanela guztute. Zuk inor baino beto gulertzen duzu. Eta behar dela hitz egitea, gai? Behar da, edakit mietako zen esan du ez dara tabu bat. Bakarrikan bildurra diogu, eta maten du ez bali madugu hitz erabiltzen ez gaituela ikutuko. Oendikan, gero eta gutxi baina, oendikan entzuten jarrelako espesia, hiltzen, gaixotasun luze baten ondoren eta horrelako zerek, ez dakit, nolabait eskutatzen moduan, iluntasun hori, minbiziaren inguruan nahi dugu argia naturaltasun zentzua. Naturaltasun zentzua. Eta ikustea, txaporretan bi ale daudela, sendatzen direnak, gehiengoa, eta hiltzen direnak. Hiltzen diren familioiek ere behar dute hitz egitea aurroietaz ere bai, gutzapen horiek ere ez, eta euskarra ere behar dute ere bai. Nik uste
minbiziari eta gizarteak beldua diogula hitzari. Eta naturalitatez agertu beharreko gauz badela, ez? Nik uste dut gaur egun gizartean hori pixka bat bai falta dela. Natzen, jaixotzen gea eta nik uste dut gure bizitzan zehar ez daukagula, ez digutela erakusten hil egin behar garela egunen baten. Eta horretarako prestaratu baitaren naturaltasun horrekin. Osea, gizakia berez bat, behar bada superbibentzia, zentzu edo instintori daukalako, kosta egiten zaio, ez? Hori aurrez aurre begiratzea. Baina nik uste hori baita dela gure gain daola pixkat hori lantzea, pertsonalki bakoitzak, eta jutea prestatzen, momentu batean utziko dugula. Importanteana ez da erkan, mundu guztia baizik eta nola usten dezun eta zer usten dezun atzean, ez? Hori eta abentura bizitzea, gure lagun Jose Mari porrotxe dion bezala, ez? Garrantzitsua hori da konpartitzea momentu onak txarrak, eta zenbait kulturetan hori dauketa asumituta. Heriotzaz egiten da naturaltasun txikitatik, baina gure kulturan gainera txikitatik umea babesten ditugu gehiegi, gauza tristeak ez ikusteko, ez gerrak ez, distantzia zaitugu pixka eta ez sufritzeko umeak, baina eske erraitate bada, eta horren parte gara dano. Zuen ustez, umeak nola jasotzen dute gaixotasuna kontziente dira zer duten edo nola jokatzen duen. Hori adinaren arabera, txikienek ez dute ulertzen, ez dira kostiente minbizien nintzaren atzen zer dagoen. Nerabezaron adibidez minbizia entzuten da, eta askotan minbizia berdin heriotza. Baina alare, nerabek daukite beste indar bat heldu ez duguna, eta laguren euskarriak horrek bai ematen dira laguntza aurre egiteko garaian. Adibidez, nire kasuan, gure familian, gure semea Markel izan zuen minbizian, lau urte, eta artean 4 urte besterik ez zeukan. Eta zuzen ere dela gutxi betere atera da programa baten, eta pixka galdezen zioten, pixka bere esperientzia buruz ez da. Oroimen gehiegirik ez dauka, nazan hondikan txikia zen, gauza batzuk. Gehio igual, gurasoak guk esan digunen gatik dauka oroimenak berezkoak baino ez. Eta nola bizitzen du 4 urteko ume batek, nik uste dut beraiek oso konsientia direla, ez direla ondo sentitzen. Hortikan hori bizitzare aldatu egiten zaien, bizi normal bat daramate, ikastolan edo bere lagunekin, eta momentu baten, ospital baten sartzen zaie, eta ez dira ateratzen hilabetetan. Hori da aldaketa... Eta familia ez da gozatasunean, anai arrebak eretxean, ezin diakun ospitala bisitan, bere egunako dinamika gertzen da, eta luen munduan sartzen dira. Medikuak, erizainak, ausiliarrak, irakasleak, baina horrekin ez daukate sozializazio ez daukate, eta horretik igual gabezio hori bali nabaritzen zaiela. Eta zentzu hortan, aspan horiek daukagun lan bat, eta betetzen dugun lan bat da, ume hori esplikatzen. Badaukagu liburuskak, pixkat... Gogartzen za eskerrik asko ere bai, 2008 Atzo adibidez nire seme txikienak sigurtekoak bai. Minbizia, marimok izan zuena. Hori marimok izan zuena. Hori, beste lan bat burutu zeuenak British Project marimototxek pixkate honen inguruan, erakusteko. Beste hitz bat atzeraneko nuke, eta era zer iritzi duzuen, egin duguna baina gabe gauzea, egoeka, eta da, kimiobotika. Kimiobotika, Bitor, zuke gehiago sufritu duzu edo baitetik. Kimio azkenean da, eta umei ere horrela zen dugu ez, laguntzaile bat. Don Kimio. Don Kimio. Beita horreko dituena. Don Kimio da, sortu dugun pertsonai bat, umeari esplikatzeko, laguntzen duna, beraien gaixotasun hori gainditzen. Eta beharrezkoa da, ikerketa aurrerantzu, ni ziur nago, hemenikan urte batzutara ezagutuko dela tratamentu kimioterapikoak, baina zehazki borrokatzen dutenak
umearen gaitza, zelula Hori da, minbizia. eta bigarra mailako ondorio gabezatik, Don Kimiok ez du ondo ikusten horra azatzen dugu mehi. Horma, bidean harrapatzen ditu zelula guztiak onak eta txarrak. Egisten den unea, Don Kimiok bakarrikan zelula txarrak eliminetuko dituena. Eta honei ez dien da minik emango. Idala den. Horregatikan, bueno, Azpanoiden aldetikan ere izan dugun aukeretan ikerketarako dirua luzatzen dugu. Oain astean izan den Eteiroko maratoian diru puska zoragarria lortu da, eskerrak gizarteari horregatikan, hori ikerketarako jungo da eta oso beharrezkoa da, ez? Ezan bezala, terapia horrek, tratamentu horrek hobetzeko eta emaitzak ere, hobetzeko. Nire kristongo badauka galdera bat iteko. Bota, bidurri gabe. Galdera simplea da, bere pixka emozionentea. Bueno, klinesak ez zaitek argitugunen. Hori esan behar zuen. Malkoak atera behar bainitu zuen, bota lasai edo albaga, edo buiak, edo zerretarako gaurretan. Eta zein da Ane Pirata. Ane Pirata izan da referente bat. Bai. Pirata guztien isla da. Bai, pirata guztiak errepresentatzen dituen pertsona. Osa, neskak, hola. Nero jupordio jartzen zait. Ezagutu genuen, izan genuen zortea ezagutzeko, konpartitzeko berarekin momentu onak eta txarrak. Irakaspen asko mantzegun, bizitzaren balioa, abenturak bizitzarena. Hane izan zen, gurekin, gure zenbarekin Markelekin batera izan zen sasai hartan ingresatuta baita ere, beraien terapiakin, lagu gureakin, eta esatzeko aukera izan genuen. Eta zan eska bat, bizitzaz beterik zeon pertsona bat, ez? Eta benetan zelako irakatziak ematen duten gure piratek, ez? Indartxu diat. Zer nola aurreratzen, enfrentatzen dian minbiziarekin eta beraien errealitatearekin eta ze konformismoa, ez da? Nola gokitzen dien egunerokora kexatu gabe, batzutan kexatuko dira, baina balare, gizartean ikusita ze tontatu. Serenidade bat, benetan, nik uste dut oso saia dela aurkitzen jende helduen gana. Hori... Nik esate beti itzalietan, esplikazio duten guztie, erakutsi datela piratek eta beraien familiak. Ez bakarrik pirate, nik ere gurasoa izangarri bat ere. Asko ikusten dute. Zatik horregon behar da, egunero, emozio horiek dituztela, ez? Negar hori irentxi behar dute, impotentzi hori, azarre hori... Batez ere umen aurrean, ez? Gero artikan kanpoa normala denez da gaina, eta komeni da gaina, emozio horrek atera eta solta eta negar egin behar da. Horrek azkenean, tentzioa kentzen dizu, zure gandik, eta gero aurrera jarraitu. Borrokatu, tinko mantendu itxaropena, eta umearen aurrean beti postasun batekin, bizipozarekin. Nik besteak gauzat erakutsi ditena, eta gero askotan gainean iraganera begiratzen dezunean ikusten dezu hori, ez? Minbiziaren denboraldi horretan nik usten dut inoiz baino bizitza gehiago dagoela. Behar bada da horren aurrean ikusterakoan animaren eta pertsonaren bizitzeko grina eta desioa eta indarra areagotu egiten dira, ez? Eta begiratzen, eta pertsona ezagutzen, ama batek esatzen sekula ez dut hainbeste jolastu nire semearekin. Bakitasunean erakutsi dit, berarekin egon behar duten askotan gizartea doa dana korrikagoaz, dana egine dugu. Eta ez gehiago goten, jendearekin benetan, euneko unean. Eta honen aurrean, erakusten dizu euneko unean egoten ez, pertsonarekin. Eta gero beste gauzat erakusten dizunak horrelako bizipen batek da, erlatibizatzen guztia. Gure trabatzen galdari oso dituzten erlatibizatzen ikasten duzu, zer da garrantzizkoa bizitza honetan, eta
zer tontakeigatik askotan azarratzen gehan edo asarratzen bali magara eskatu segitan barkamena esan behitu, tontakeria da. Negatikan betikoak izango gara. Gauzak bere lekuan jarri, bere perspektiba horrekin begiratzea, horrek ere erakusten dizu, ez? Deno berdina Humiltasun puxu bat ere bai, ez? Zer gauza gutxikaren eta... Ez berdina gara, baina berdina gara. Mundua horregak izan berko luke. Ez berdina. Hori da. Ez berdinak. Gutxiko gauza esan duzue, baina nik ere baukatu nahi nun entzuna daukatela anezinatak berak ze asumituta zuen zeukana, Eta gainera banan eskerrak ematen guztiei. Mediku, erizain, auxiliar, askoneko jendeari, eta esan ez merez izan ditu 5 urte hauek. Eta zer nolako serenidadearekin eta hori da... Bai. Horretikan, ane gurekin dago, azkeren gure referente da, gure bere... Ane eta bestelakoak, guztiak. Bai, ane referenta bat izan da, baina gero izan dugu baita ere beste ume batzuk erakutsi dutenak alaitasun bat eta serenidade bat beraien egoeraren aurrean, batzuk kontzientzia gehiagorekin, estatu gutxiorekin, adinaren arabera, ganek esan dut moduan, baina Ni hemen, igual. Berkatu. Lasai. Behar bada, pentsatzen izan, behar bada honek erakusten dizu gauza bat baita ere. Zenbat eta helduago badirudi gutxiago prestatuta gaudela mundua guzteko, ez? Eta umetan, igual, beste onarpen bat... Bai. Ematen dut mundu honi eutxina diogula eta gu inmortalak izango gala, beste bentsagertuko dara, baina gure etxean ez. Baina zerko gara, esan da mazela bitu horrek, koskiet izaten gu hilaingo gara. Eta ebiotzari bildurrik edo. Hilaingo gara, ez duka aizkotak beldurra ematen dugu, baina lehenako alapea nuako ilkorbea eta punto. Baina pelikula batean, esaten zuten, zerra gehien bildurra diozun gauzari eta mutiko horrezan, minbizia terminen azuken, eta bere erantzule izan zen, niretaz ez oroitzea jendea. Ez hiltzea baizik eta niretaz ez oroitzea, ere inguruko jendea edo, gizarteak ez, esatea etzea gonez. Azken pinean, lehen komentatzen duna, ez da bakarrik mundua guztia baizik eta hau usterakoan zer usten duzu atzetik, ez? Hori da. Zer... Oroitzapen batea, ez amarga da, no? Oroitzapen. Bueno, hemen igual akazagutzen dut, baina gauri nu, hemen olakoak geha eta punto. Nik uste ez dut entzuna inaut eloieta eta beste agutistaren bat ez zeonari azepilatari kontzertu berezi bat. Txian? Etxean. Ni gogoratzen naiz anek ezagutu zuenen Eñatelo Arritza. Ni egon presente, justu eskerrik asko grabatzen ari ginela edo, eta egun batean juntzian, eta ezagutu ziren, eta arne segituen berekin besarkatu, eta gentzazpiko inak, denak, protu ziren oso ondo, bere etxera juntzian, etxean kontzertu bat eman zioten, eta Aspaneiko 10. urte horrenean ere inautzi ditu genion, eta bertara juntzian. Bere gitarrarekin, abesti pedagogikoa, ez eskatu gabe trukean, eta, azken alian ezin izan duzatik atope da bila eskenean, eta berak ezin dute. Gau, mucho bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta zein dauen zuen elburuetako bat, hemeniko hauega edo. Zagetan nahi da Aspanoen hogan. Bueno, egiten nahi gara da, geldirik ez egoten. Geldirik ez egoten. Zan dugu pixka gure helburua zerbian. Geltatzen dara, helburu horrek, hobetuago betetzeko modua badaukagu. Pixkat gure... Autokritika egin norberari, nire buruari autokritika egin dut. Gure barnerago, hobetzeko irriki eta desi hori, ez? Orduan, horregaz. Ez daukagu, aldez eman duzu, proiektu zehatzeren bat, ez daukaguan esku artean izter, ez? Estatikoz gelditzea, jarraitzea, aurrera egitea eta gozak egitea. Zer eta mobil bai?
Mobibaik da jaialdi bat, hain zuzen ere, 10 urtez osatu dela, eta aurten 2009an ez duguna Arna sartu gara izan dugu, pixkat erreflexio modua. Bai, baina izango nuke, zentzu hortan betere dela, Aspanogiko jaialdi erreferentea. Erreferenteako bat. Bai, hori ere sortu zen, txirrindulari profesional batzuren ospitalera bizita baten ostean, pentsatu zeren zerbait antolatzea, nolabait guri laguntzeko eta bultzatzeko pixka bat guztia, eta horrela sortu zen Mobibaik. Gero porrotxeri sartu zen, eta... Gero porrotx saltza guztietan sartzen da, beti bere eskuerako ala, eta horrela hasi zen hori, eta 10 urteko ibilbidean egia zen, nik uste oso ekitaldi arrakastatu izan dela, jende pila bat batu izan da beti, zarautzen, beti bukatzen gendun Periz porrotxo eta maripotutzen ekitaldi batekin, goizetan, oso giro, politxeak kirolaren inguruan. Beti festa egitea, guk Aspanogin denentzako egiten dugu, ez dugu nahi bakarrik gure kolektiboa denentzako gizarte guztien eskinea dugu aukera ez parte hartzeko. Eta beste ezaugarri bat, gure ekitaldietan da, alaitasuna. Bai, bizipoza. Bizipoza. Bai, eta bizipozaren barne gaude baita ere Aspanogin. Bizipoza dugu hau lan. Bai, galdera bat, bakoitzari berdina, nekanek abantaia izango du, zerretu lehenengo bitxoui. Tramposo! Poco el mensaje de la señorita. Batekin zuko beto horrentzuko duzula. Poco el mensaje de la señorita. Bai, hori da. Gota. Zer izan da zuetako Aspanogin. Baitu. Berri ematen dizuenean, nik ez nekien Aspanogiri buruz ezer ere, eta minbizia zer dan bai, baina nik esan nuke inkluso aurren inguruan minbizia, ez dakit, ez naukan erreferentziarik, kontzientziarik ez naukan bentsat. Eta da gauza bat gaina ematen dizue berria, eta berria da, esateko zure zenean minbizia dauka, hartu kotxea eta segi jarraian Donostiara zai daukazue medikoek. Horrelako urgentziakin atenditu dira, minbiziak izatea, zera. Itza erderaz zaita ateratzen hon. Larria da. Bai, larria, esponentzialki gaiztotzen juten da. Orduan, bere alazi da. Azkardoa, bai. Erderaz bere itza dugu, baina ez zait burura etortzen. Bueno, dana dakua. Orduan, zuen presentatzen zera ospitalean, eta etortzen zaizu, lehenengo gauza, etortzen zaizu Aspanogin ez, bera aurkezpena egitea, baitu, han ume atenditu, gu hor gaude, ezertarako, jakin ezazula, elkarte bat garela, beste familia, inguru hontan, minbiziaren inguruan bizipena pasatu duten beste familiaz osatuta dagoela Aspanogin, hemen izango gara, gure babesa eta gure goxotasuna izango dezu, eta horrek berak ziaro aldatzen du guztian ezan, ez zara bakarrikan sentitzen. Eta gero baitera ospitalien ikusten duzu beste familia batzukin, haiekin interaktuatzeko aukera izaten duzu, eta hortikan aurrera argia ikusten hasten zara. Eta ibilbide horre osoan, Aspanogin hori izaten da. Eta gaur egun gaina, adibidez, guk ingresatu ginduen 2005an, baina gaur egun daukagu zerbitzuak asko zendoagoak daukagu. Jarretasun batekin, psikologa orduan ez zegoen egunean. Orduan ez gendukan psikologa, psikologa daukagu, orduan ez gendukan piratenea, Donostian daukagu etxea, salasaldietarako, gurasoa etxea jundadin, eta dutxa bat hartu, edo pixkarte, ospitaleko, baina da zela esan, familia bat. Nik itzegoen profesionalekin, niretzako ez izan den Aspanogin. Niretzako dana eman dit, nire dakidan guzti armin biziari zorri dit Aspanogin. Eta pertsonalkire bai, asko betu dut, Aspanogin ezagutu dut, zorte izan dut, beren egoera okorrenetan,
ate iriki date eta utzi datez laguntasun hori ematen eta ikasten. Konpartitzen emozio horiek. Ez? Nik hortan ez, hasi naiz, heldutu naiz, eta eskertu inbadie piratei eta familiei. Eta ni hemen nago burrukan, baina bereik erakutsi datealako, Aspenarik erakutsi dit. Zer dan bizitza, zer dan bizi poza, zer merezi duen, zer eman lehentasuna, nik ez dut izan kasurik familian. Zorionekoa naiz. Eta berengatik jasotzen dudan horrek egizetik nekane, aurrera jaitu ez du, bizi pozarekin ez kexatu gauzetaz. Eta beste gauzatu bat zan gauzut. Lana betetzerako orduan, jende modua dago. Ezertarako, lankidetzarako, berdin zaite taberna baten edo enpresa baten pieza mekanizatzen edo dana bakoa. Kasu honetan, nik uste dut, Aspanogin kriston sortea daukagula nekane izateagatik, Marijo gure psikologa izateagatik, dia bi pertsona oso apreziatuak familiengatik. Eta egunero agertzen dute ez. Hurbiltasun nezan, ez da bakarrikan lan bat betetzen duela, bezik eta nola betetzen duen, eta ze puntor arte involukratzen dian eta ematen duen beraien honena familiei arintzeko, tentzio eta beldur eta presio hori guztia. Baina baita ere inbarrego autokritika eta beti nago esaten, hobetu inbar dugula baita, nik nire gudari gauzatzutan da, horrek itizuna aztea baita. Horrek ematen dizu baita ere batxaren neurria, zer nolako... Gero Kontxi baita ere hor dago burruka. Noski, bai. Kontxi bigarren plano baten, baina Kontxi gaina da... Kontxi da referente. Hori da, beste referente bada, atzei gustatzen hori esatea, baina referente bada. Beak beste familia batzukin sortu zuen ondala 22 urte Aspanogin, eta da referente bat, oso garantzitsua gainera. Zuri esker. Eta kezua, ze ikasketa izanen gaukoa niretzat. Zuri behitu, entrevista asko ditugu, elkarrezketa asko, baina askotan igualetza senditzen hain eroso edo hain... Eta zurekin, sentitu gara eroso... Etxean gaude? Burruetan eguna, esan dugu, bestatzen dela martza igual, pixkatez, bildurrekin edo nola esan gudan edo nola ez? Oso. Hemen oso eroso. Natu ganduteta. Hori da. Esan duzu behit, altatik zakuzatena, osea, nobara egin behar da, nobara egin mogu. Bakarren lenguan asko egin genuen. Malkori gara galitu ginen. Horiek egin zundar. Egunetako malkoak izan dira, eta hori nagoen pixkati. Baina bada baita ere askotan emozioan malkori gabe. Bai, hemen daukagula. Mitatuko diego muso handi bat gure ikusiei. Bueno, musu bat, Mila eskerrik asko. Agur. Agur.